Aroko hauteskundeetan eskuinak eta ultraeskuinak aurrera egin arren, gehiengoa lortu dute joera aurrerakoia duten indarrek. Eta beraz, ausardiaz, gai hau estatuaren agendan sartzeko aukera sortu da. Are gehiago, Euskal Herriko eta Kataluniako alderdi politikoek eskaera hau saihestezintzat eta urgentetzat jo ondoren. Beste behin, milaka eta milaka lagun elkartu dira Baionan eta Bilbon Euskal Presoen eskubideen alde, bakegileek eta sarek deitutako manifestazioetan. Ez dezagun historia errepika izan da Baionakoen leloa, eta atera bidera berriz Bilbokoa. Pertsona ezagunak ikusi ahal izan ditugu bi manifestazioetan, eta ez dira falta izan Euskal Presoen senideak ere. Baionan, behin presoak hurbilduta, beste etapa bat hasteko eskatu diote Frantziako gobernuari. Bilbon, Pedro Sánchezen gobernuarengan daude begirada guztiak jarrita. Baionako manifestazioa izan da bietan lehena. Han izan da Eki Erremundegi berriako kazetaria. Ipar Euskal Herriko gizartearen ordezkaritza zabal batek egindu bat gaurkoan bakigileek deitutako mobilizazioarekin Euskal Presoak etxera elkarri ditzatela aldarrikatzeko. Manifestazio buruan gazte talde batek eremandu pankarta, gazte belaunaldiek ere konponbidea nahi dutela aldarrikatzeko. Manifestazio bukaeran Ipar Euskal Herriko hautetsi talde batek hartu du hitza Frantziako gobernuari mezua helarazteko. Salbuespeneko neurriak kasik bukatuak dira. Honek ez du haustura diplomatikorik sortu Espainiak estatuarekin. Historiaren zentzuan doanak, sosegatzearen eta jendartearen gehiengoaren nahiaren zentzuan doanak, bake prozesua elikatu besterik ez du egiten. Atzoko blokeoak gainditu diren bezala, gaurkoak ere gainditu beharko dira. Baionako manifestazioak Bilbokoari eman dio lekukoa. Beste behin, autonomia kalean sartu ezin da ibili dira manifestariak. Horien buruan joan da Arantza Aldezabal, leloa zeraman pankarta eskuan hartuta. Arekin egonda berria, manifestazioa hasi aurretik. Eskatzen duguna da, lege arrunta aplikatzea eta bertan bera geratzea salbuespen legedia, oaintxe aplikatzen den salbuespen legedia, eta hitzak dion bezala salbuespen egoeratan aplikatzen den legedia. Uste dugu ez direla ematen salbuespen neurri horiek hartzeko inolako baldintzarik, ez dauka zentzurik momentu honetan, eta bereziki azpimarratu nahi dugu lege hori aplikatzen delako ze sufrimendu ari den luzatzen eta ze sufrimendu ez zundigun onartu sufritzen jarraitzea, ezta? Ezin dugu aztu momentu honetan Madrilgo gobernuan koalizioan aritzeko Sánchez eta Iglesiasen gobernu hori aurrera ateratzeko ezinbesteko izan dela Euskal Alderdi Politiko Desberdinen kolaborazioa, o baiezko batekin edo abstentziarekin, baina hor gakoa izan da, ezta, Euskal ordezkaritzaren laguntza nolabait esateko. Horrek esan nahi du negoziazio mahai bat egon dela, elkarrezketa batzuk, hurbilketa batzuk eman direla, eta iruditzen zaigu nahiko zantzu badaudela pentsatzeko gaur egungo gobernu berriak, koalizio gobernu berriak baduela horrelako benetako borondate bat Euskal Gatazka politiko honi eta batez ere espetxe politika onartezin honi konponbide bat emateko, ezta? Esperantza eta itxaropen hitzak entzun ditugu, egia da beti hitzetan geratzen direla edo oso aurrera pausu txikiak eta oso motel ematen direla, eta horrek pixka bat kezkatzen gaitu. Esango genduke sinesgarritasun puntu bat galtzen dutela, izan ere hitzetatik ekintzetara ez direlako zuzenean pasatzen, edo ez behintzat egoerak eskatzen duen urgentziaz eta abiadaz. Nik esango nuke zalantzarik gabe baietz. Alde batetik, manifestazio honek berriz ere kaleak beteko ditulako, eta hori horren isla da, ez da? Gizarteak ikusten du momentu honetan presoen egoera ez dela zilegia, ez dela bidezkoa, eskubide batzuk, giza eskubide batzuk urratzen ari direla, eta nik uste dut oso asimilatuta, oso onartuta duela hori gizarteak.
Gero, ikusi besterik ez dago ere, udaletxe eta euskal instituzio desberdinetan urtean zehar onartzen diren mozioak, akordioak, beraz, ez da bakarrik manifestazio honetan gaur kaleak betetzen ditugulako, baizik urte osoan zehar gizarteak dituen baliabide administratibo edo baliabide legal horiekin adierazten duelako adostasun hori badagoela eta beraz anistasun horren frogarik argiena da, ezta? Jende ezagunaz gain, herritar anonimoak izan dira protagonista. Eta Euskal Herriko leku askotatik etorri dira Baionara eta Bilbora, deialdiari erantzunez. Eurengana jo dugu iritzia jasotzeko. Euskal Herriak egintzitzu urratsak, indarrak, eta hoai behar dikezu Frantziak sartu justizia transizional batetan eta atzaman elkibidiak preso hoentako. Eta ene ustez beste urratsa duzu bake prozesuan biktimen ezagutzia, alde hoetako biktimak istoian hobeki ezagutzia, jakitia zer agitu den, eta hoi jiten duzu bai Euskal Herriko jenten ganik, bena bai Frantzia eta Espainian ganik heke egin behiti itxuskeia handana bat. Egi esan, oraindik ez dakit zer pentsatu, baina uste dut aurreko eba gobernu sozialistekin eta ez direla aurrera pauso handirik eman eta ni nahiko esteptikoa nahi zentzu horretan, baina ez dakit orain nola dagoen Elkarrekin Podemosekin edo agian zertxo bai gehiago egin dezakete, baina ez nago bat ere konbentzitua, ez dakit, denborak esango digu. Ate guztiak zabaltzerat eta denak kalian egon diten. Bada, behatzi urte eta kutsi zuela hiltzerat. Bada garaia, bada garaia. Eta etakoak barkazu izkatu behar dut, eta galekoak, eta poliziak, torturanpean hil dituzten jende hori denak, horiek ez dute barkazu izkatu behar. Bueno, itxaropena eukitea ez da erresa, ez da erresa. Nire ustez, eukin beharko neban, ez? Ordua dalako aldatzeko, egoera aldatzeko. Baina ezin dut esan, ikusi beharko da nola funtzionatzen duten, bai? Bakezaleak eskatzen dutena, eh? Tratamentua bera ematea preso guzti estatu frantsesean. Aberrazten dira ematen pausoak askatasun kondizionala emateko edo. Hori da gure esperantza, guraso bezala. Bueno, itxaropena, ez dakit, zalantzan jartzoten gauza bada, eta nik ustote herritxarri tokatze jaula lana itxia, oin arte bezala ikusi da, ez? Ba, herritxi bultzatzen danean aukera batzu sortzen diela, eta oin be bai, guri tokatze jaula danon artean kalera irten, eren alde lana itxia, eta ondo hori xoz, usto gobernuak soltauko dituala, eta etxera ekartzeko aukera eukiko gula. Euskal presoen artean askotarikoak dira egoerak. 248 euskal preso daude guztira. 206 Espainiako estatuan. 37 Frantziakoan eta soilik 5 Euskal Herrian. Lehen graduan daude 165. Larriki gaixo 19. 70 urtetik gorako 2. 20 urtetik gora preso 45. Eta aurrekin espetxean preso, 5. Emakume presoek behin baino gehiagotan salatu dute zigor bikoitza jasaten dutela, emakume izateagatik. Aste honetan, Berria FM podcast feministak Itziar Moreno Euskal Presoaren elkarrizketa argitaratu du. Bere hitzekin eta gaurko manifestazioko irudi gehiagorekin utziko zaituztegu. Ongi izan. Bueno, ba, nik esango nuke jasarpen handiagoa baino jasarpen gehigarria edo jasarpen berezitua pairatzen dugula. Bateko militante persoa garelako eta beteko sistema patriarkal baten kartzela patriarkaletan jaiotzetik markatzen zaigun bide honetik atera eta legea purtzera usartu garen emakumeak garenako, ez? Tributu gobernuak aitzakia gisa bariatzen duela, dagoela Euskal Herritik gertu kondenatuta dauden presoentzako kartzelarik, baina nire ustez arazo hori konpontzeko borondatea da falta dena. Eta azken finean, ba, emakume izate utzagatik jarraitzen dugula urrunduta. Mm-hmm. Gero ere, bueno, Espainian ere urrun egoteaz gain emakumezko kide gehienak bakartasun egoeran daude, hau da, kideri gabe, eta batzuk ba aspalditik gainera horrek suposatzen duen guztiarekin, eh?
Egia da, 2011-tik aurrera ba, hainbat borrokaldi egin ditugula euskal preso orokorrean, ez? Elkartasuna beti izan dela kolektiboaren motorra eta zer dut ba, aurrerantzean ere horrela izango dela. Bueno, nik ezagutu dituan borroka horiek, zehazki beste emakume presoekin batera egindakoak, ilusio zartako edarrak izan dira, izan ere bakartela sistemak oso ondo egiten duelako presoa jazarri eta beldurtzaren lana, eta orokorrean basaia suertatzen baita galtzeko asko duen giltzapeko giza, ba, musin egitea errepresiaren mehatxu horri, ez? Horregatik niri, ba, zakit, berezikin mire zarriak iruditzen zaizkit borrokatzera animatzen diren emakume gatibu horiek, ba, gogor zigortzen diren eremuan elkartasuna eta ausardia loratzen direla ikustea, ba, bizipen indartsua, bai, oso ilusionagarria militante gizara. Yeah.